Cocha.info. Orain itxura denez, osasun krisia beste fase batean sartu eta konfinamendua arintzen hasi delarik, berrez exigitu nahi diogu espetxetako idazkaritza nagusiari presoen eskubideak errespetatu ditzala eta konfinamendua aske dagoen gizartean egiten den aldi berean eta irizpide berberekin egin dadila kartzeletan ere. COVID-19-aren kutsapenaren aurrean bereziki ahulak diren taldetako presoak kartzelatik atera ditzaten eskatzen dugu. 75 urtez gorakoak, gaixotasun kronikoa dituztenak, haurdun dauden emakumeak eta haiekin batera kartzelan preso seme-alaba dituztenak. Halaber, zigor laburra dituztenak alarma geroaren aurretik ere irteteko baimena dituztenak eta zigorraren hiru laurdena betea dituztenak aske utzi ditzatela eskatzen dugu. Zigorra bere jatorritik urrun dagoen kartzela batean betetzen ari denak ez du praktikan bisitari jasoko, ez eta baimena hartzeko aukerarik izango ere. Horregatik eta kontuan hartuta espetxetako idazkaritza nagusiak presoen eskubideak urratzen dituela, ez baitu betetzen lege agindua, hau da, presoek erratuta dauden tokiko kartzelan betetzeko zigorra, salbuespen gisa baimena eman dadila joan etorri horietako eskatzen dugu. Presoak ateratzeko baimena izan dezaten eta familiakoek gertukoek bisitak egin ditzaten. Urgentea da oraindik ere espetxetako idazkaritza nagusiak legea betetzea eta behar diren neurriak hartzea, preso dauden guztiak erroturi dauden tokiti gertuen dagoen espetxean bete dezaten zigorra ala nahi izan ez gero. Iruñeko kartzelan ordea ez dira oraindik berrezarri jarduerak eta elkarte batek ere ez du baimenik bertara sartzeko. Kalean aukera baldin badago lan jarduerak eta zeregin soziala betetzeko, ez dago arrazoirik kartzelan horiek ez hasteko behar diren osasun neurriak hartuta. Beste behin ere, esan behar dugu borondate politikoa dela kontua, eta garai hauetan inoiz baino gehiago borondate politikoak herritar guztien osasunaren eta bizitzaren esanetara on behar duela.